Kaixo, miren, aukeratu irakasle bat. Jesus eta Diana. Aukeratu mutil bat eta neska bat. Abel eta Miriam. Egutegia zer da? El calendario. Non dago? Areta. Nola dago? Itxi. Oso urtea zer da? El año. Eta 6 urtetan gaude. 2017. Oso iatea zer da? Ernases daia. Eta zer iateetan? Zenbat daude? Amabi, zeintzuk dira. Urtarrila, otsaila, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, abuztua, iraila, urria, azaroa eta abendua. Eta abendua gaude? Bai, ez. Zein hilabetetan gaude? Maiatza. Eguna zer da? Idia. Eta zer egunetan? Zer egun da gaur? 17. Emerotzi. Ez. Amabi. Emerotzi. Ez. Sí. Ez baizitzen emerotzi. Emezortzi. Vale. Bien. Pero me tocaba mentir. Aste dugu, zer da? Los días de la semana. Eta zeintzuk dira? Astelena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala, larunbata eta gaurregandea. Eta zein bat daude? Eta igandean gaude. Ez. Zer asteko egunak gaude? Zein asteko egunetan gaude? Osteguna. Zer egin? Behar duzu? Asteazkena, bai. Espera. Kendu zazpia. Eta jarri Zortzi A. Oso hau egin dugu parte erraza. Ez. Zaila. Oso eta Orain tokatzen da. erraza. Oso urtaloak zen. Las estaciones del año. Eta zer urtalotan Zenbat? daude. Lau. Eta Zeintzuk? Zeintzuk dira. Uda berria, udazkena eta negura. Ez. Uda berria, udazkena eta negura. Habías dicho 2 veces uda. Bueno, esto importa, Jesús. Ongi esan du. Venga. ¿Es lo bueno dicho? Esan du da berria, udazkena eta negua ongi de. Venga, jarraitu. Zer behar duzu. Ez. Eta negua gaude. Hori da. Ez. Zer urtartuan gaude. Uda berria. Zer egin behar duzu? Esan duzu. Oso ongi. Eguraldia, zer da? El tiempo. Eta Galdetu. Hau zer da? Galdetu zu, Abel. Abel, galdetu zu. Hau zer da? Eguzkia. Eta eguzkia dago zeruan? Ez. Venga, horrengoa. Zer da hau?
Venga, Abel. Zer da? Odeiak. Eta odeiak daude zeruan. Bai. No. Bai, baina bakarrik odeiak ez. Venga, zer da? Eta... Eta euria aretatzen nola esaten da? Eta euria... Ari... Du? Eta euriari du? Bai. Zer egin behar duzu? Odeiak eta guztia kendu eta elurra... Elurra? Euria... A ver, Jesús, ¿se falta da? Data, zein da? Zein da gaurko data? Maiatxa, 18, osteguna. Oso, zer irakurri duzu? Konpartitzeko lakasita. Zenbat? Lau lakasito konpartitzeko irabazi duzu? Gora be! Gora be!